Ojo. Iepa! Oio, egunon. Non? Ze moduz? Amentxe, pareje eder honetan. Paraje ederra? Ederra ez, ederra baino ederra hoa. Zer da, hau? Hau da Usako. Usako? Bai, Usako. Oñatiko pareje ederrena espada ederrenetariko bat. Da, zure izena? Xabier Infante, baina Oñatin nire zizena erabiltzen daue, hartza. Zein? Hartza. Hartza? Hartza? Bai, hartza. Zeratik, hartza? Bueno, gorputza, borobilduta, ile askokua eta horretxatik. Ile asko? Bai. Aurrian atzian leku guztiko. Eta depilo bari. Depilo bari? Eskatu sekulako horri depilatzei? Zeltako. Estetikoki edo... Estetika zeltako. Estetika dakotzuna. Punto. Daukasuna? Punto. Hartza? Da, zetan zabiltza, hemen, ez dakit... Gaur eguraldixa, oso egukisa denez, bainotxo bat edo preskaiteko. Hemen? Nunba. Nunba. Hemen pizinarik ez daue, hau bakarri daue. Ez dau pizinarik? Hau da Oñatiko pizina irekia? Hau normalian hotza ongo da, ez da? Freskote da, bai. Da, zuk ez duzu hor sufritzen freskota? Sekula ez. Sekula ez? Oso simple dalako. Ni nunga naiz. Ez dakit? Siberia Gasteizkoa, donde se hace la ley. Siberia Gasteiz, donde se hace la ley. Capital institucional de un país singular. Potato, puro y duro. Kanto tambien kantua da hori? Nola da, zati hori? En la Pinto, en la Cuchi, en la Zapa, la gente rula, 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 rula. Siberia Gasteiz, donde se hace la ley, capital institucional de un país singular. Potato. Topo. Hartza? Zenba denbora daramazu Oñatin bizitzen? 37 urte, 2 hilabete eta 7 egun. Exacto. Ta, zerta dedikatzen zera Oñatin? Zer lan daukazu? Oain. Bai. Bago. Bago? Bai. Jubilauta. Jubilatu zauz? Bai. Hoi momentu enta bai. Ta lehen hau zer lan egin duzu? Beti pizinan sartuta. Klasiak ematen? Bai. Siberia Gazteizko bat Oñatin igerik eta klasiak ematen? Misiolari moduan etorri nintzen. Misiolari? Bai. Ez egiten igerian lehenago edo... Ez? Orduan, ze estilo ite zuten hemen? Supervivencia, pura y dura. Altxakurra zen egiten dugu. Burua kanpuan. Da hori izan zen zure lana, erakustia. Exactamente. Da ze estilo erakutsi berdia adibidez? Bular estiloa, txantxiku egiten dauena. Nola? Txantxiku egiten dauena, sapu egiten dauena. Eta beste kaldetik, krola eta bizkarra. Hartzata, imaginatzot Oñatiarrentzat errexena txantxikua bezala itea izango ala. Eta oin jokan praktikan jartzen dabe, batez be, andrak, gustora. Andrak? Bai. Gustora, bular estiloa, txantxiko estiloa. Bular estiloa eta aina burua sartu barik. Braza pelukeria. Braza pelukeria. Braza pelukeria? Bai. Xatik, burua kanpoan daolako, eta ulia guztitzen ez dalako. Hori da braza pelukeria. Bai. Eta artean, karo, burua muitu, eta, oino, zer mouz, gaur zer, atzo ze pasau zan. Jo, entzun hemen, kale erdixa, bai, zehaz, baina zer izan zata. Osa, kotilio pixka. Braza pelukeria. Ilia bustiez, eta gainera... Gainera, informazioa. Informazioa jaso. Erakutsiko zeniak braza pelukeria hemen. Bai, ez dago nio garazorik. Baina, hau leku segurua da? Oso. Baina, niri zerbait gertatu ezkero, nor kateako nago hemendik? Bai, hemen dagoena. Zuk? Bere, dudarik ez. Nola izango litzake salvamentua? Neuri hau batu. Nola? Neuri hau batu. Nik zu? Bai. Ni neiz itotzen da. Bai. A ber, ni momentu enten zer inike, esebez. Sokorrezta basela. Piso zelan dauz. Bate inda. Bai, bate inda. Ode zerin behar da. Zuk hori zenuke? Obatu, etzina, eta lepua obatu barik, jazta. Hola zauz, honekin ezin dozu eserin, lepua libre dau, arnaz hartzeko, eta eruan. Baina, ojo, hartza, hau zer da, salvamentu teknika bat edo judo? Ez, teknika bat. Salbatzeko? Dudarik ez. Eta borde jarten bada, bai? Obatu. Ezin librau. Ezin librau? Orde zerin behar duzu. Plak. Nola plak? Zer? Hostika bat. Itotzen nahi danari? Hombre. Joten duenean zepaiten dan. Zelan geldik eta za. Hori pasau eskero? Indar barik. Indar barik. Jazta.
Jazta, Ja salbatu dezakezu. orduen, ja edo zein gauza izik. Itotzen egiten oso nervioso jartzen bada? Patada los huevos. Eta lau huevos. Punto. Ta listo. Está listo. Ba, hartza, sartuko bera? Gura osunean. Bai? Venga, ni ja, baino jazisa jarriteakot. Badukazu. Hombre, instrumento de trabajo. Instrumento de trabajo. Zein? Hau, Hau ze tipotako baino jantzia da? braga náutica. Braga náutica. Braga náutica. Bai, olako fraka modernuak. Ze itxurak hau? Zu hona, neuria baino bia. Bueno, Ni borobilduta eta zu lirainduta. bueno, baina... Tak. Me cago en sos. Eka, Michael Phelps, laugarren kalean, favorito nagusisa, bat, bi eta hiru, martza! Osta, Hartza, Zer, braza pelukeria erakutsiko jazu? ontxe eta, beitu, Ojo. beitu, fate zara, holan, holan. Zer moduz, Ondo, kasu? atzo guztua, Bai, oso ondo. lo ondo indozu, Bai, kasu? bai, hor, gaizki, Gaizki? berua, kristona, Imaginau, mitote. itotzen o tiroi bato. Vale, Vale. venga. Nik zuri horatuko nizuke nervioso? Fuera. Me cago en sos. Eta bai, lasai, ta, Hartza, gustu anua. eta jazta. Tak, hartza. Zer izan da? Eskerrik asko. Bai, zuri. Hortzatik. Bueno, Hartza.